Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi, ongi etorri bigarren kafera. Orain bai, behin betikotasunez amaitu dira Gabonak eta Gabonetako kantak bukatu dira kaskabilo doinuak. Bai, Iñigo, zuk Gabon kantak kentzen badizkidazu, nik postalak kenduko dizkizut. Amaitu dira postalak, bukatu dira gutunak. Ba ez da horretarako egunik aproposena, izan ere urtarrilaren 7a posta zigiluaren munduko eguna da. Gaurko egunez jaio baitzen Heinrich Stephan, Alemaniako posta sistema antolatu zuen pertsona, eta gainera posta batasun unibertsalaren sortzailea. Esan duzu Eneko gaur posta zigiluaren munduko eguna dela. Ba orduan are gehiago sentitzen dut albiste hau kontatzea. Duela hilabete batzuk ohartarazi nizuen Danimarkako posta zerbitzua ixtekotan zebilela, bada duela egun batzuk, abenduaren 30ean bidali zuten azken gutuna, azkena. Ekainean hasi ziren PostNord konpainiako langileak pixkanaka postontziak kentzen, izan ere zerbitzuaren arabera azken 25 urtetan gutun bidezko mezularitza 95%ean murriztu da Danimarkan. Munduko herrialderik digitalizatuenetariko bat dela esaten dute herrialdeko ordezkariek eta online erosketak ugaritzen jarraitzen dutenez aketeetan zentratzeko erabakia hartu dute. Daniarrek ez dute gutunik bidaltzen, baina nostalgiko daude. Hainbat eragile sozialentzako dirua lortzeko kendutako postontziak abenduaren 10ean saldu zituzten eta milaka daniar joan ziren erostera. Txukun zeuden postontziak, ea zer iruditzen zaizuen, 315 eurotan saldu zituzten. Bueno. Eta pixka bat zaharkituta zeudenak 236 euroren truke. Ez dago gaizki, ez? Gero etxean jartzeko horrela polit-polik. Baina, bueno, antza denez, batzuk gorde dituzte eta erabilera berri bat emango diete. Erabilera hori zein izango den, oraindik ez dakigu. Horrela, postontzirik gabeko Europako lehenengo herrialdea bilakatu da Danimarka. Gutunen galeraz gain, 1500 langile kaleratu ditu enpresak. Gutunik gabe astelehena iragan zen nahiko triste. Asteartea, asteazkena, ez nuen izan albiste. Ostegunean, ostiralean, larunbatean, igandez ez da gutunik bat ere iritsi. Ez egunez eta ez gauez. Horixe pentsatuko dute orain daniarrek eta horixe idatzi zuen Joseba Sarrionandiak. Ruper Ordorikak olerki hori hartu eta musikatu egin zuen 1998ko Dabilen haria diskorako, eta ze beste abesti da album horretakoa? Bada oso ezagun bat, Martin Larralde. Eta gaurko egunez, 1782ko urtarrilaren 7an jaio zen Martin Larralde, Hazparneko Bordaxuri izeneko baserrian jaio zena. Zuriteila gorriak, jendarme auto bat bidean, bilotz artean pasatzen. Etxe elizetan otoitzak, betiko otoitzak, neguko kearen antzera. Ehun igotzen. Ama hiltzean aitari Enekok aipatutako baserriaren zati bat eskatu zion, baina aitak ezetz esan zion eta beraien arteko harremana zeharo gaiztotu zen. Handik urte batzuetara aitak beste gizon bati bere lurretan belarra biltzeko baimena eman zion eta horretan ziharduela norbaitek tiro bat jo zion. Martin Larralde jo zuten errudun eta bizi osorako giltzapean egotera zigortu. Pauen preso zegoela Galerianoaren kantua izeneko bertso sorta idatzi zuen gertatu zitzaiona kontatuz Roqueforteko galeretan hil zen 1821ean. Eta mitoa jaio zen, Piarres Lartzabal apaizak Bordaxuri antzezlana idatzi zuen 1942an, Martin Larralde protagonistatzat duena. Bestalde, Pantxoa eta Pellok Galerianoaren kantua abestia bihurtu zuten. Gainera, Joseba Sarrionandia bizkaitar poetak berari eskaini zion Martin Larralde olerki ezaguna. Hauxe bera. Eta inork ere ez du dena ohitura, dena errua, dena barkamena, oroimenaren korapiloa deslotzen. Inork ez du dena ohitura, dena errua, dena barkamena, koblakaririk behar. Gutunik ez dela iritsiko zioen Sarrik, gutunik ez da iritsiko Danimarkara, eta begira ze bitxia gutunen amaieraren errudunetako bat gaurko egunez zendu zen. Bueno, tira, agian ez da bidezkoa errua berarena dela esatea, baina bai, gaurko egunez hil zen Nikola Tesla, serbiar amerikar asmatzailea. Zientzia berez perbertsioa baino ez da, azken helburutzat gizateria hobetzea ez badu. Horixe esan omen zuen behin Nikola Teslak eta bazekien zertaz ari zen. Tesla Smiljanen jaio zen gaur egungo Kroazian 1856ko uztailaren 10ean, 3 urte zituela bere bizitzaren norabidea markatuko zuen gertaera bat bizi izan zuen. Bere katuaren bizkarra laztantzen ari zela, bere eskuaren ukituak txinparta zaparda bat eragin zuen, eta zergatia zein zen jakin nahi izan zuen. Une hartatik hil zen egunera arte Nikola Teslak bizitza osoa emango zuen elektrizitatearen misterioa argitzen. 17 urte besterik ez zituela, Nikola gaztea oso larri gaixotu zen eta aitak agindu zion osatzen zenean zegoen ingenieritza eskolarik hoberenera bidaliko zuela. 1875ean Teslak Austriako Grazeko Unibertsitate Politeknikoan hasi zituen ikasketak. Vienan lan egin ostean Parisera joan zen eta ondoren New Yorkera. Behin hirian, Tesla zuzenean bere bizitzan behin betiko eragina izango zuen gizonaren bulegora joan zen, Thomas Alva Edisonengana. Bakardadean biluzik dantzan, oinak bustirik lurraren erdian belarrarekin jolasean. Pentsamenduak joan egin zaizkit egunarekin batera. Iluntasunak hartu egin nau negar malkoak. Gau ilun honen azken arnasketaren azkenengo segunduetan nik ere oihukatu egingo dut. Munduak hasten banau, lur honek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut, behintzat euri tanten artean. Edisonek egun horretan bertan kontratatu zuen Tesla, baina haien arteko harremana azkar hasi zen gatazkatsua izaten. Edison korronte zuzenaren defendatzaile sutsua izan zen bitartean, Tesla konbentzituta zegoen korronte alternoa irtenbide hobea zela. Izan ere, Teslaren ideia hobea bazen ere, Edison behar zuen praktikan jartzeko. Edisonek kostala kosta defendatu zuen bere teoria, eta inola ere ez zion utziko hirira iritsi berria zen gazte atzerritar bati bere ospea lapurtzen. Harremana eten eta Teslak bere bidea abiatu zuen. Hurrengo urteetan asmakuntza ugari egin zituen. Esaten dutenez, tartean irratia, nahiz eta patenten bulegoak Marconi italiarrari egotzi zion asmakizuna. Nikola Tesla bakar bakarrik hil zen 1943ko urtarrilaren 7an gaurko egunez New Yorkeko hotel bateko gela batean. 86 urte zituen miokardio infartu batek jo zuenean. Baina San Juan Katedralean egin zen hileta elizkizunera 2000 pertsona baino gehiago joan ziren. Benetako genio baten galeragatik negar egin zuten. Gorroto zenituen hileta kantu nafarrak, ta orain idazten dizut bat. Iparraldean bezala herriaren erdian, zutitu nahi baitizut ilarritxo bat. Zaude orain oskorriren kantutan, itsasgorrietan eki ondoratzen denean, amaren begietan betirako itzali zinela zioen unean. Eta orain zer esan, ipar haizea maitatzen erakutsi zidanari zer esan. Gutunak ez ditugula idazten aipatu dugu, baina zenbatek idazten duzue egunerokoa? Hemen doa beste efemeride txiki bat, gaurko egunez duela 85 urte Agirre lehendakaria bere eguneroko sekretua idazten hasi zen. 1941ko urtarrilaren 7a zen, 1936ko guda galdu ostean erbestera jo zuen Agirrek, naziek okupatutako Belgikako La Panne herrian, familiarengandik banandu eta Alemanian ezkutuan sartu zenean hasi zen idazten. Hitler agintean zela Berlinen nola bizitu zen eta Europatik ihes nola egin zuen kontatu zuen eguneroko hartan. Baita Brasil, Uruguai, Argentina, Trinidad eta Tobago, Puerto Rico eta Amerikako Estatu Batuetan barrena nola ibili zen ere. 75 urtez argitara eman gabe egon ostean, egon zen Harik eta Iñaki Egaña historialariak Washingtoneko Library of Congresseko funts pribatu batean topatu zuen arte. Eme oldarkorretan negarrari, beldurrik ez dioten gizonetan, karminezko. Guk eguneroko bat hasi beharko bagenu gaur, idatziko genuke hotz egiten duela Euskal Herrian. Nafarroan adibidez alerta horian dira asteazken honetan, bai hotzagatik eta baita elurragatik ere. Hotza izango dugu hizpide gaurko saioan, bitxikeria batzuk kontatuko dizkizuegu eta. Eta asteazkena da, beraz musikari tartea eskaini behar diogu. Asteazkenero ohikoa den bezala doinuetatik haratago tartea izango dugu Gartxot Unsain Letonarekin. Eta zigiluen mundu eguna denez, gutunak lortzeko trikimailuen zerrenda osatu dizuegu. Lehen aldiz berriro tartean atal berri bat izango dugu. Gonbidatua Beñat Balda argi teknikaria. Eta nik Sergei Krikaleven historia kontatu nahi dizuet. Urtarrilak 7 ditu gaur entzuleok, eta asteazkena da ongi etorri guztioi. Bigarren kafera, Naiz Irratian zarete. Entzuleok, zuekin, Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egunon. Egunon. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1101 garrena du, barkatu. Bai, 1101 izan behar du, nahiz eta guk 1011 garrena jarri dugun. Nere memoria ondo dabil. Ez que mila ehun, Ja, bai, dislexia pixkat, ez? Hola zenbaki bat dantzan. 1101. 1101 hori da. Goizak 10:26 ditu, berandu gabiltza gaurkoan, eh? Urtarrilak 7 eta gu hemen 3 hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete Naiz Irratian. Belar artean, bakardadean, biluzik dantzan. Oinak bustirik, lurraren erdian, belarrarekin jolasean. Pentsamenduak joan egin zaizkit egunarekin batera. Iluntasunak hartu egin nau negar malkoak. Gau ilun. Ba, kantu honekin hasiko dugu, ez urteko lehena, ze urtarriaren 2 eta 5ean aritu ginen zuekin entzuleek, baina nolabait bai urteko lehen saio, ez dakit, jarraikortasuna izango duena, alegia bihar eta etzi, ba, asteak aurrera egingo duelako, eta aipatu lehen, Pelli Lekuona lankidearekin, ba, nik, egunak daramatzadala esaten, hain normaltasun horren gogoa daukat, ba, gaur ez daukat hainbesteko gogoa normaltasunerako, begira, bihar jai hartuko nuke gustora, eh? Ai, baino hemen lana daukagu, Iñigo. Bai, normaltasuna pixkat igual gainbaloratuta zegoen, normaltasuna gezurra zen. Ba, egizu zer dirudizun? Zer? COVID garaietan normaltasuna behin eta berriz aipatzen zuten politikari horiek. Opa. Gogorra hau, eh? Baina orduan bilakatu zen normaltasuna gure hiztegiko, ez dakit, hitz gakoetako bat, ez da? Normaltasun berrira, normaltasunera itzuli, normaltasuna. Nik ez daukat oroitzapenik lehenago, COVID-a baino lehenago normaltasuna hitza erabiltzen nunik handi. Ez, Ez, bai, erabiltzen genuen. Baino, Bai, baino ez normaltasunera itzulera, eta normaltasunera itzulera bai hainbeste. Nik, Bai. nik COVIDarekin. Igual, Eneko pixkat centennial delako. Bueno. Zugo hori ez zea libratzen, barkatu. Normaltasunera itzuli nik ez dut sekula esan COVID-a iritsi zen arte. Bai, edozein, hola, ez dut esango katastrofe, baino gorabehera klimatikoren ostean, normaltasuna itzuli da ez dakit ze hirira, dagoeneko errepideak zabaldu dituzte, trafikoarekin erabiltzen zen kontzeptu bat zen, edozein bizimodun aldaketarik balego ere, alegia, normaltasuna erabili egiten zen. Bai, erabiliko zen, baino ez dakit hainbeste. Hombre, hainbeste ez, porque de repente pixkat bere gaitasunaren gainetik erabiltzen hasi ziren kontzeptu hau, baino, kontzeptua COVID garaikoa ez da, eh? Ez, zaharragoa izango da, baino askoz ohikoagoa bilakatu zen COVIDaren ondorioz. Bai, nos ha jodido txerto hitza ere bai. Eta txertoak urteak eta hamarkadak zeramatzan gurean. Dena, bazeuden 30 kontzeptu COVIDaren inguruan pandemia hitza bera ere. Ez? Google Trends erraminta dauka bilatzaileak, eta hor zuk kontzeptua jartzen duzu eta erabilera agertzen da, eta sekulako gailurra jo zuen 2020an kontzeptuak. Bai, bai, baina hori da ni esaten ari naizena. Kontua da, zuek hasi duzuen borroka bat, oker zegoela, ez, onartzeagatik, orain ari zaretela hemen, Ez que ez dut uste Romarioren moduan, zera. Ez dakigu zein den Romario. Futbolari bat. Ba, pentsa, Romario jaio zenean, ja, Normaltasuna hitza normaltasuna hitza erabiltzen zen. Ez dugu ezagutzen bai, baina nik uste dut, Romario. osea, Goiuri esan nahi duena dala, guk lehen, Esan nahi duena da, hori, bez, oraintxe ari zarete Bueno, ez dakit, esan nahi oraintxe ari duena zarete regatea egiten. Bai, ari zarete pixkat gaslightingeatzen. Ez, Zuek esan duzue orduan, ez, lehenago ez zela erabiltzen. Hortik hasi dugu, klip hau berreskuratuko dugu. Ez, ez dugu esan erabiltze ez zanikan, baizik eta ez zala hainbeste erabiltzen. Bai. Hori ez du, Enekok arrazoi. hori ez duzu esan. Gure txatak, egunon, ze ederra txanoa, eskerrik asko Gorka. Egunon gaztiak, urte berri on. Nik ez dut maite etxeko kontuak, ez ditut maite etxeko kontuak orain hasiko naiz da, uf, ze gauzak. Ba, nik postalak idazten ditut, diot hemendik, bai, badakigu batzuk jaso ditugu guk ere gure entzuleen artean. Eneko ongi etorri, aupa, zer moduz parrandak, Eneko? Hori zuretzako da galdera, Eneko. Ba, ondo egia esan. Nik egin nun urte zaharrean eta errege gauean. <laughs> Dantzan 22ko nota jarri digute. Ona dantza, tope, bai, tope, tope. Bastante tope gaude, bai, ez pentsa. Nahi beste gau, zuk ardoa, nik zilarra. Nik ezertan hasi aurretik aitortza bat egin behar diet gure entzulei, bigarren kafearen entzulei. Atzo, urtarrilaren 6a, errege eguna, 2026garren urtea, hemen hizketan ari zaizuen Iñigo Asensio Lurbidek, ez zuen kaferik hartu egun osoan. Gerra klaseen artean. Ezpainetan kolore falta, dardar gezurrak, bizia herida. Eta orain nahiko duzue jakin zergatik eta Bai. Bai, kontatuko dizuet. Bai, kontatu. Ikin nintzen aje pixkatekin. Ara. Bezperan kriston afaria egin da, eta parranda luzetxoa egin da. Eta nere buruak esan zuen, goizeko joan behar nuen, erregeak etorri ote ziren gurasoen etxera, eta anaia eta ilobak, eta koñata, eta hantxe, eta bueno, ba, kafea prestatuko dut, eta jarri nuen, kafea bere tokian, eta makina piztu nuen, eta hau eta beste. Eta hori, eta nik nere buruan kafea hartuta joan nintzen, eta gero bazkaldu, eta bazkal ostean oraindik aje pixkat eta siesta, eta ja arratsaldea zan, eta telebista, osea, telebistan, etxean, proiektorean hor pelikula bat ikusi nuen, eta gero telesail bat, eta holako batean, sukaldean nengoela ikusi nuen nere katilua kafe makinaren azpian, eta bat-batean nere buruak klik egin zuen, up, gaur goizean ez duzu kaferik egin. Eta honek suposatzen du arratsaldeko 7ak direla, eta gaur egun osoa daramazula kaferik hartu gabe. Eta ja nuen hartu, claro. Eta horrela konta diezazueket, ba, kaferik gabe bizi izan nintzela egun batez. Eta Hala. errepikatu nahi duzu? Egia esan, ez nintzen jabetu, beraz, nik ez daukate arazorik ez naiz. Ez dakit, hasta potro jarriko kafe hartzeko beharrarekin, nik, ez zidan eskatu gorputzak, ba, egon nintzen konturatu nola jarrita. Gaur pixkat konpentsatzeko hirugarrena daramat entzuleo goizeko 10:34 diren honetan eta zuzenean zuekin maite dutak elkarbanatu behar ditugun honetan. Bai. Eneko, zein da zure maite duta? Ba, bira, nere maite duta da, familia, orokorrean. Ze gabonetan, ba, nik uste dut familian, bon, gure etxean behintzat familian, ba, bueno, elkartzeko ohitura dugu. Eta, jo, aurtengo bazkari eta afarietan, ba, ez dakit oso ondo pasa eta aurteko, osea, pasaren urteetan baino hobeto. Ez dakit hoi, hala izan da, no denon sentsazioa izan da, baino bai, ni gaur, osea, pozik, ba, aurten, pozik egon naiz, gabonetan. Ze polita. Ba, ona, bai. Ba, bai. Nik ere onartu beharra daukat, gabonekin Bixenteko borrokak ditudala, eta aurtengoak nahiko ondo igaro ditudala. Nere buruari pixkate kirol egitea behartu diot, nere burua behartu dute egun konkretu horietan, niretzat bereziki tristeak diren, eta gogorrak eta jasanezinak diren egun horietan, abenduaren 25a, urtarrilaren 1a, eta horiek pixkat hola potolito egiten zaizkit, eta orduan nere burua behartzen dut bazkariari kirol sandwicha egitera. Alegia, goizean kirola egiten dut, eta bazkal, ostean nahiko goiz mugitzen naiz, argi gutxiko garai hauetan, ba oraindik ilunabarra menditik edo ikusteko aukera izateko, eta tira, ba, trikimailu batzuk horrela baliatuta eta abar, ba, nahiko gustura igaro ditut honak, bai. Ze polita. Ba, orduan ere maite duta ere hortik joango da. Ze egia da nik txikitan, ba, nere etxean, ez dakit egia esan nondik datorren ohitura hau, baina nik gehiago ospatzen nituen. Gehiago ospatzen nuen errege magoen etorrera, Olentzeroren etorrera baino, eta badakit, ba, nere ikasgelan etxe askotan ere horrela zela, beste batzuetan Olentzero etortzen zen, besteok itxaron egiten genuen, eta, azken urteetan, ba, ez dakit, izango da gaizki portatzen naizelako edo, baina erregeak ez dira etortzen, nere etxera, edo ez behintzat lehen, etortzen ziren bezala ez, eta oso oroitzapen ederrak ditut, ba, urtarrilaren 6arekiko, ez? Ba, esnatu eta topatzea, ba, erregeak pasa direla etxetik, eta Eta opariak daudela, eta, bueno, horixe. Baina atzo niretzat beste edozein egun bezalakoa zen. Ba, ezken ez dugulako jada ospatzen familian urtarrilaren 6a, erregean etorrera, eta kontu guzti hau. Baina esnatu nintzenean eta ikusi nuenean elurra mara-mara, pentsatu nuen, jo, ze polita, egun honetan, bapatean horrela elurra etortzea, ze iruditzen zait badela umeentzako egun bat, eta umeei elurrak ilusioa egiten diela. Umeek ez dute pentsatzen, elur honekin errepideak nola egongo ote dira, edo lanera joateko arazoak izango ditut, edo honek eragingo du, ez dakit ze arazo, ez dakit ze telekomunikaziotan, ez, umeentzako elurra da jolasa. Eta orduan pentsatu nuen, ze polita badirudiela, unibertsoa ere konpintzatuta dagoela, umeen ilusioaren kontu honekin, ez? Telebista pizten duzu eta ba, ez dakit, badaude haurrentzako pelikulak egun horretan. Albistegietan ere hitz egiten da jostailuen inguruan eta bapatean, ba, horrela mundu guztia egotea haurren ilusioaren menpe edo oso ederra iruditzen zait, eta orduan elurra egun horretan, ba, iruditu zitzaidan horrela ez dakit, unibertsoaren keinu bat bezala esanez, gaur haurrentzako nere oparia hauxe da. Eta oso ederra iruditu zitzaidan. Baina, uzten badidazue, honekin lotutako maite dut eza ere badaukat. Ze joan nintzen ikustera, ba, desfileak eta egiten dira, Olentzero eta errege magoak etortzen direnean, eta bai Olentzero eta Mari Domingiren etorreran, eta baita errege magoen etorrerako desfiletan ikusi dut nola pertsona helduak jartzen diren haurren aurretik. Oi. Eta beraiek lehen lerroan ikusteko ez dakit zer, edo ez dakit ze karamelo lapurtzeko, edo ez dakit ze asmotan, jarri beharrean azkeneko lerroan umeentzako ekitaldi bat dela ohartu gabe. Edo ohartuta eta bost axola, edo ez dakit zer gertatzen den, baino mesedez, umeentzako gauzak umeentzat izan daitezela. Bai. Inon baino alaiagoa izanen da. Inon baino alaiagoa izanen da. Ba, nik beste maite dut txiki bat badaukat, eta da ostiralean izan zen, bai, ostiralean aipatu genizuen, ostirala zen? Astelehenean. Astelehenean, gaur da asteazkena. Guau, ere burua, bai, astelehenean barkatu, Junior Romatet gurean zela, eta bar, aipatu nuen nere AirPodak nere eskutatik urrun zeudela, eta utzi genuen pixkat, Bilatu dituzu? Ba, bilatu eta aurkitu eta eskuratu ere, bai. Kontua da, ez dut uste. Bueno, non dauzkat, ez dakit. Kontua da, bueno, esan kontatu nien entzulei, eta, bueno, ba, nere AirPodak nere eskutan ez zeudela. Ez dakit oso ondo noiz eta nola, baina uste dut erori zaizkidala momenturen batean, eta norbaitek topatu egin zituen, eta berarekin zituen. Eta nik ubikazio bitartez, ba, banekin gutxi gora behera ja pertsona horren bizimodua edo tempoak zein ziren, ez? Gauez hemen, goizean hemen, eguerdian han, gero berriro itzultzen da hona, eta justu, baditut, kuadriako lagun pare bat, badakidala hor ingurutik ibil zitezkeenak, ordu horietan, eta bialdu nien, ubikazioaren irudia, eta lagun batek segituan bidali zian argazki bat, bida hemen jende hau dago, ze nahiko plaza hutsa izaten da, goizeko ordu horietan, astegun buruzuri batean, eta hara, hori izango da, zen, bueno, bat ikusten duzu argazkian, baina hemen, bospasei pertsona daude. Eta orduan, saioa bukatuta joan nintzen, haruntza, hemendik, bizpahiru minutura dagota, eta igaro nintzen, ba, jende horren artean, eta hantxe topatu nuen, ba, bueno, nere AirPodak, zituen pertsona, ze jantzita zeuzkan, eta esan nuen, itxura guztia dauka, ba, horiexek izango direla nereak ubikazioak hemen markatzen badu. Eta, baina pentsatu nuen, eta han joan, eta hemen, aizu hori nerea da eta. Eta, ba, egin nuen nahi izan zen, udaltzainei deitu, esan nizu, ez dakit hau egin daitekeen, baina ez dakit, pertsona batek hemen dauzkan nere AirPodak, eta etorri ziren nirekin aizu barkatuta. Eta tipoak esan zuen, bai, bai, jo, eske hor topatu nitun, eta nik, bai, bai, halaxe da, seguraski neri hementxe erori zaizkit, nintzen ari leporatzen lapurtu zizkidanik, ze banekin lapurtu, ez zizkidatela lapurtu, gehiago topatu egin behar izan zituela, eta, bueno, ba, zortxe, eman zizkidan bueltan, eta listo, eta nere AirPodak berreskuratu ditut, beraz, bueno, maite dut ere. Nere AirPodak berreskuratu izanaren sentsazio hori. Ze, egia esan asko erabiltzen ditut, eh? Ze historia polita. A ber, June libin zegon honekin, eh? Ni, baita ni ere. Bai. Proyecciones. Una luz que debía de ti en esta canción. Entzuleok Amaia Mirandaren Bolero de Plata eder honekin egingo ditugu hurrengo segundutxoak eta segituan Pablo Zurutuzaren lehen aldiz berriro podcastean murgilduko gara eta Beñat Baldargi teknikariaren lehen aldi horiek ezagutuko ditugu. Ahora mi pecho es de oro, un ramo de estrellas por ti. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Egun on entzule. Entzuten ari zaren hau lehen aldiz berriro da. Artista desberdinen lehen aldiak ezagutzeko txokoa. Ikusten dugunaren atzean beti dagoelako lehen saiakera bat. Gaur, Beñat Balda. Ba, bueno, erlazioa musikarekin betidanik izan dut txikitatik, ba, betidanik gustatu zaidalako, ba, hori, musika entzutea, bai etxean, bai, ba, kontzertuetan, zuzenekoetan, ba, beti gustatu zaizkit, zuzenekoak ikustea, ba hori, txikitatik joan naiz kontzertuetara, eta, bueno, ba, hasieran, pues hori, kontzertuetara joten zea, eta hasten zea, ba, beste zuzeneko musika, zuzenekotik, ba, beste gauzetan fijatzen, igual ikusten ez direnak, ba, soinuan, ba, argietan, jendearen, lan egiteko moduarekin, ba, hori, badaudela, hori, kontzertuetaz kanpo, pues, jendea ateratzen da, bueno, bere lan egitera, eta, pues, hasten zea ere baloratzen beste gauzak musikaz, kanpo, eta hasten zea fijatzen. Eta, bueno, ba, niri gustatu zitzaidan, ba, hasi nintzen ere ni jotzen musika, eta hasi zitzaidan interesatzen, ba, soinua, eta, bueno, ba, soinu teknikaria, asko gustatzen zitzaidan nola lan bezala, tal, eta hasi nintzen, ba, begiratzen nola nuen hori ikasi, edo, ba, hori, ba, argi neukan, nahi nula egin holako zerbait, nire bizitzarekin, nire lana bihurtzeko, eta, ba, hasi nintzen begiratzen, eta soinu teknikaria ikasteko, bueno, soinua ikasteko, hasi nintzen begiratzen, eta, bueno, ba, hasieran aurkitu nuen, eta ez zidaten hartu, eta, ba, sartu nintzen bigarren opzio bezala argietan. Eta, ba, joder, gero ikasten hasten zehala, ba, praktiketan, jode, konturatu nintzen, ba, jode, gustatzen zitzaidala, argien mundua, eta, bueno, ba, musikari, zure kreatibitatea islatzeko, ba, momentu bat, edo horrelako, bueno, ba, zure alea jartzeko, ba, gauza, ez? Eta, bueno, lan polita iruditzen zitzaidan, eta, ba, hasi nintzen, ba, hori horrekin, ba, bueno, jolasten. Eta, bueno, hasi nintzen enpresa batean lanean, bai muntaketak eta horrela, eta, joe, ba, hasi zitzaidan gustatzen. Eta lehenengo argiztatu nuena, bueno, Bueno, montaje bat izan zen lehenengoa, hasi nintzen egiten, eta ba, bueno, kontzertu bat montatzen, tal, praktiketan, ba, horrekin hasi nintzen, eta gara ja, igual, urte bat eta piko neramanean horretan lanean, ba, bueno, bai, jendea ezagutzen zu, eta horrela, eta egin nuen kontzertu bat, Hoferena. Bueno, ni asko miresten nuen artista bat, eta hori izan zen, pues, lehenengo aldia, gero esan zidatena, bueno, ba, ea gustatuko litzaidakeen, beraiekin, zerbait egitea, argiak eta. Eta, bueno, ba, nire lehenengo kontzertua argiztapena egiten izan zen Zumaian, Hoferen kontzertu batean. Eta, bueno, eta horrela hasi nintzen, ba, pixka bat, bidea irekitzen, eta, ba, jendea, ba, bueno, ba, fijatzen edo, eta gero ja hor geroztikan, ba, gehiago etorri zaizkit. Lanean hasi zinenean, bazenuen ametsik, inoiz sala konkretu batean aritzea edo proiektu zehatz batean? Ba, joder, honetan hasten zarenean lanean, badaude, ba, toki asko, gustatzen zaizkizunak, bueno, zure, ba, joder, hor lan egitea plazerra dela, bai, Euskal Herrian edo esan nahia daukaten, tokietan lan egitea, ba, hori plazerra da, eta bueno, amets bezala, pues, eduki dezakezu egitea, ba, bueno, pues, adibidez nire ametsetako bat bazen, bek batean lan egitea, nere argiztapena egiten, eta bueno, hori lortu nuen Chill Mafiaren azkeneko kontzertuan, Beken. Eta, ba, hori dira, bueno, ba, sala konkretuak eta horrela lanean aritzea, ba, bai, beti, pues, Bilboko Kafe Antzokia, xarma handia duen tokia, eta bai ere, ba, bueno, badaukazu beste tokiak, jo, ematen dizula plazerra, adibidez, Espainiar estatua ateratzera, ba, Madrilera, Bartzelonara edo, zu, pues, beste talde batekin edo, zure lana egitera, eta hori, pues, horrek, plazerra egiten dizu, zure lana, osea, lan hau bada, bete behar zaituna egitea, bestela, ba, zaila da aurrera eramatea lana. Osea, que, hori. Azken urteetan euskal musika eszenan ospe handiko taldeak, argiztatzen ikusi zaitugu. Nola bizi duzu guzti hau barrutik? Bueno, azken urteetan bai, Euskal Herrian, ba, bueno, rekorridoa daukaten taldeekin ibili naiz, lehengo urtean aipatzearren, ba, Chill Mafiaren azkeneko urtea egin nuen, azkeneko kontzertuak, ba, Hoferekin ere, ibiltzen naiz, Bengorekin, bueno, eta bar, ba, bueno, jendearekin ibiltzen naiz. Eta, bueno, ba, hauek ibiltzen dira, ba, bai, besteengandik ikusi duten, zure lana, pues, bai, ikusi dutela, eta, pues, gustatzen zaie egiten duzuna edo horrela, eta kontaktatzen naute, eta esaten, bueno, ba, ber zer ahal dugun egin, ba, hurrengo urterako birarako, edo adibidez, eta, bueno, pues, hasten zara, ba, prestatzen, begiratzen, zer ahal den egin, pixka bat ukitu desberdina emateko zuzenekoari, eta, bueno, ba, talde bakoitza, lana egiteko desberdina, era desberdina daukate. Baina bai, aurkezten dizute beraien proiektua, bueno, hau izango da zuzenekoa, nahi dugu hau egin, ideia batzuekin datozte, beste batzuk zerotik eta zure kreatibitatea, uzten dizute, bueno, asko erreferentzia daukate, bueno, hau ikusi dut, hau gustatzen zait, hau horrelako zerbait egitea posiblea da, nola ahal da egin, hau, ba, bueno, Euskal Herrian dauden espazioetan, mugitzen garen espazioetan, egiteko, ez? Eta, bueno, ba, hasten zara pentsatzen, buelta bat ematen, eta, bueno, ba, pixka bat, proiektu bakoitzari bere ukitu desberdina ematen. Pegatzen dionarekin, daukaten proposamenarekin, ba, Bueno, pues, saiatzen desberdinagoa egiten gauzak. Aipatu dituzun amets asko bete dituzu jada talde ezberdinekin. Baduzu hurrengo helburu handirik? Baduzu etorkizuna betetzeko ametsik? Bueno, bai, badaude gauza asko oraindik ez ditutenak egin, eta gehiago etorriko dira, eta ba, bueno, gustatuko litzaidakena egitea gauza asko daude, ba, bueno, badaude hortikan ametsak, ez? Bueno, ba, kanpora ateratzea lanera, horrelako gauzak badaude, eta toki handietan egitea, ba, bueno, bai, privilegio izan dugu egiteko gauza polit asko, eta etorriko direnak, eta, bueno, ba, daude toki asko, joe, ba, esate duzu, hasieran, joe, nola egongo gara holako toki batean, ez? Lanean, eta, bueno, ba, oso ondo dago, esperientzia oso politak dira, eta, bueno, badaude, osea, ni oso konten, etorri denarekin, eta etortzen dena etorkizunean, gusto asko hartzen, eta bueno, badaude lortu nahi ditudan gauza asko, baina, bueno. Esperientzia handiko teknikaria izan arren, gaztea zara oraindik eta urteak badituzu. Baina zer du gaur egungo Beñatek, Beñat hasi berri hartatik? Bueno, ba, hasi nintzenetik gauzak aldatu dira, gauza potoloagoak egiten gaude, gauza politak eta bueno, aldatzen doaz, hasieran Euskal Herritik hasi nintzen, bai gauza txikiagoak egiten, eta bueno, ba, bueno, zu lan egiten duzun pertsonekin handitzen doazen bitartean ere, ba, gauza potoloak etortzen dira, eta lehen egiten ez genituen gauzak, ba, bueno, adibidez festival ugari, ba, bueno, ba, zu miresten dituzun festivalak, edo, bueno, zu amestu duzuna noizbait joatea festival horretara, ba, lanean hor egotea, ba, joe, ba, gauza oso polita eta betegarria da, eta horrelako gauzak, ba, bueno, pues esker onekoak dira horiek, gero, ba, zure lanean motivazioa edukitzeko, eta lanean segitzeko, eta esfortzua jartzen hor. Zein izan da zure azken lehen aldia? Eta zein hurrengoa? Azkeneko nire lehen aldia gauza batetan, ba, ez dakit, beti daude lehen aldiak, beti ikasten dira gauza berriak, beti daude, ba, bueno, pentsatzeko forma ezberdinak eta berriak, eta, bueno, orain banago egiten, konbentzionalki nik gauzak ez ditudana egiten leheno. Adibidez, ni beti izan du naiz musikako argiteknikaria kontzertuetan. Eta bueno, orain banabil antzerkia egiten, ba bueno, denetarik, eta horrek ba, beste pertzepzio bat ematen dizu argiztapenan, bizitzan, gauzak egiteko beste mimoa daukaten gauzak, eta ba, hori dira, azkenean lan hori, lan honek badaukana da, ez daukala, osea, ona eta txarra da, ez daukala errutinarik. Orduan badaude beti ba, gauza ezberdinak egiteko, eta ez daude ordutegi asko, ez da, osea, ez daude ordutegiak, ordutegi oso, bueno, traketxak edo aldrebesak dira, eta bueno, badaude beti lehen aldiak, osea, beti daude lehen aldiak, osea, beti joten zera toki berri batera, beti da beste toki batean, errepikatzen duzu, baina, bueno, hori da polita ere, beti toki desberdinetan egiten duzula lana. Eta hurrengo urtean, ba, badaude lehen aldi asko, ba, adibidez, ba, beste tokietara jotea lan egitera, kanpora, eta horrek, ba, bueno, betetzen dizu. Entzuleok, goizeko 10:47, honarte, esan da bezala, Pablo Zurutuza kondutako lehen aldiz berriro, podcastaren 5. atala, oraindik izango ditugu beste batzuk, aurten denboraldian zehar, eta harekin, murgilduko gara, artista, sortzaile eta hauen ingurukoen, lehen aldi horietan, eta lehen aldi horietatik gaur egungora izandako, garapenean ere. 2 minutu eta informatiborako txanda izango dugu, azken ordukoari helduko diogu segituan estudio zentraletatik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1944ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egin zuen debuta The Nice taldearekin eta 70ean Emerson Lake and Palmer supertaldea sortu zuen. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 98an berriro ere desegiteko. Bino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzi zuen. Tragikoki, bere eskuineko eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bi behatz ezin mugitzea eragin ziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egin zuen 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. A ber. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Entzuleok, bagoaz azken ordukoaren bila, Bilboko ez, Donostiako estudio zentraletara, Lander Martinez lankidea, hantxe dugu eta. Segituan, hartuko dugu Donostiatik seinalea, azken ordukoari heltzeko, Lander Martinez, nahi duzunean. Badirudi arazoak ditugula Donostiarekin bat egiteko, baina segituan izango gara azken ordukoari heltzen. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Esandako azken ordukoaren bila ari gara saiakera egiten, Donostiako estudioetan Lander Martinez lankidea. Lander, nahi duzunean. Egun on, bigarren kafeko lankidei eta baita zuei entzuleoi ere. Donostiako harrera sarea plataformak kezka handia adierazi duela Sirena aterpetxearen egoeraren aurrean. Baldintza oso urriak eta mugatuak dituela salatu dute. Ordutegi eskasak, berogailu falta eta plaza eskasia nabarmenduz. Harrera sareak kezka handia adierazi duela Sirena aterpetxearen egoeraren inguruan, hotzaren aurka babesa emateko pentsatutako baliabideak 4 gauez bakarrik ireki dituela ateak tamaldu dute. Gaur azken gaua izanik, hirian muturreko tenperatura baxuak eta elurra egiten ari den unean. Elkarteak ohar batean adierazi duenez, Donostian kale egoeran bizi diren pertsonak 500 baino gehiago dira eta udalak muturreko hotzaren aurrean 40 plaza soilik eskaintzen dituen aterpetxea baliabide bakarra izatea nahikoa ez dela salatu dute. Era berean, gogora ekarri dute azken hilabeteetan Donostiako kaleetan lo egiten zuten 2 pertsona hil direla eta prebentziozko eta eraginkorrak diren neurriak abian jartzeko eskatu diote udalari. Gainera, La Sirenako plaza kopurua txikia izateaz gain, aterpetxearen baldintzak oso urriak eta gutxienekoak direla salatu dute. Bestalde, ezarritako ordutegiak berrikusteko beharra azpimarratu dute ere, gaueko 10etan ireki eta goizeko 8:30etan ixten baitute aterpetxea. Eta muturreko klimatologiari aurre egiteko ordu erabilgarriak luzatzeko eskatu dute. Bestalde, Estatu Batuen interbentzioan Cilia Flores Nicolas Maduroren emaztea zauritu zela eta ondoren epailearen aurrean bendatuta agertu zela jakinarazi du CNN-ek. Hedabidearen esanetan Nicolas Madurok eta Cilia Flores berak ihes egiten saiatu ziren eta momentu hartan zauritu ziren biak. Floresek izan zuen lesio gogorrena buruan kolpe bat hartu zuen ihesean zihoala. Ameriketako Estatu Batuetako Delta indarreko operadoreek atxilotu ostean eman zizkieten lehen sorospenak konplexutik atera ondoren, iturrien arabera. Maduro eta emaztea auzitegietara joan ziren astelehenean ageriko lesioekin eta Floresen abokatuak epaileari adierazi zion berak lesio handiak jasan zituela bahiketan. Gainera, uste da haustura edo hematoma larria izan dezakela saihetsetan eta abokatuak erradiografia eta ebaluazio fisiko oso bat eskatu zuen etorkizunean Floresen osasuna bermatzeko. Epailearen aurreko agerraldian Flores balantzaka ari zen eta burua makurtu zuen batzuetan eta Madurok esertzeko eta altxatzeko zailtasunak izan zituen une batzuetan. Bertan zeuden erreportarien arabera, salako Floresen zirriborroek buruan bendak zituztela erakusten zuten. Ameriketako Estatu Batuetako funtzionarioek lesio arinak direla esan dute. Eta boluntarioen koalizioa delakoa Kiev babesteko nazioarteko indar baten sorrera iragarri dute Parisen. Ukrainaren aliatuen erabakiaren ostean, Pedro Sánchezek kongresuko alderdiekin erabakiko du tropa espainiarrak Ukrainara bidali ala ez. Europako herrialde gehienak, Kanada, NATO eta Ukrainarako Ameriketako Estatu Batuen bidali bereziak Eliseoan bildu dira adierazpena sinatzeko. Bertan, Emmanuel Macron, Keir Starmer eta Volodymyr Zelenskik militarrak Ukrainara bidaltzeko asmo akordioa sinatu dute. Seinalea bigarren kafeko lankideei itzuliko dizuegu orain. Gero arte. Eskerrik asko ba Lander Martinez, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe Naiz irratian eta guk aurrera egingo dugu hotzaren inguruan hitz egiteko, ze bai Euskal Herrian hotza egiten du une honetan eta guk horri ere heldu nahi diogu. Gaztea, ez naiz ergela, baina egun sentia agertzen doa hotza. Hotzak estaltzen du nire gorputza agur, esandakoan. Eneko Iturbe hotza egiten duela eta zuk aitzakia baliatu nahi izan duzu hotzaren inguruan aritzeko. Bai, bueno, ni oraintxe bertan zehazten ari nintzen, a ber, benetan hotza egiten dun Euskal Herri guztian, ze, mira, Tolosan oraintxe bertan 3 gradu egiten ditu. Donostian 7, beroena, oraingoz. Beroena Donostian 7 gradu. Bai, Bilbon 4, Gasteizen 1, Iruñan 0 eta Iparraldean oraintxe esan Baionan 4, Hazparnen 4, Maulen 0, Donibane Garazin 4. Ba, hotz leku guztietan, ez? Ba, bai, bueno, hori eta, bai. Eta elurra, batez ere Kantauriar isurialdean eta Pirinioetan, elurra bai. Mendietan. Ba, bai. Elurra leku askotan. Bai, horregatik. Autoetan ere, nik gaur goizean... Bueno, barkatu, elurra ari da oraintxe Tolosan. Oh, ze elur maluta, hola, bakan batzuk, baina ari dira. Elur guztia. Ze polita. Bai, ez dakit hain guztia den, eh? Elur gutxi, baina nahiko lehorra da, eh? Nuk esango hori elur guztia denik, eh? Zizurkilen behintzat atzo bai. Bai. Eta, bueno, baina, bueno, ondo, kuadrillako batzuek ere bidali zituzten argazkiak beraien etxean, ba, elurra nola ari zen, eta, bueno, egia da, elurra egin zuela. Bai. Zehaztu dezakegu. Hementxe Marijo Iturbek esan digu gaur goizean Berastegin -6,5. Alegia, 6,5 gradu zero azpitik. Eta Lekunberrin 10, zero azpitik bidali du nere kuadrillako batek, lanera bidean, begira. Eta zuek hemen 4 gradutara hotza da, hola esaten. Bueno. Horrela ez dago, horrela ez dago. Bai, ba bira, nik, lehenik honekin hasiko gara, temperaturarekin. Ba, badaude herri batzuk nahiko hotzak diranak. Adibidez, Errusian dago Oymyakon izeneko, herri bat, leku bat, eta han, -71,2 temperatura, edukitzera iritsi izan du dira historian zehar. Herriaren historian zehar, bai. 71,2 zero azpitik. Baina hori bizitzarekin Siberian dago, ez, hor, ezin duzu zuk. Hor bai lehen aipatzen genduen normaltasuna, bai. Ez, hor hor normaltasun gutxi. Zalantzarik baldin bazegoen hau neguan da, eh? Temperatura hau neguan iristen dira. Hala ere. Hain, bai. Bai, noski, bai. Udaran 20 gradu zero azpitik egingo ditu eta. Bai, bueno, espero. Ez da? Ez, baino, bai. No, ez dakit, ez dakit, bueno. Bai, -70 graduko temperatura mugako horiekin, baina neguan direla, Bai, hori horrek lasaitzen gaituela. Hori da. Askoz hobeto sentitzen gara orain. Hala ere, badaude beste leku aipagarri batzuk, 60 azpitik, gradutara iritsi izan du direnak. Hauek dira Jakutsk, Errusian ere hau, eta Esnak, hau Kanadan. Ba, bueno, hauek bi toki hauek daude, ba, nahiko iparraldean. Konturatze, begiratze baldin badegu mapan, Errusian daudenak Siberian daude, eta Kanadan nahiko iparraldean dago Esnak. Baina hala ere, badago beste, leku bat errekor guztiak hautsi dituna. Dala? Hau da, bo, 1983ko uztailaren 21ean, Errusiarren Vostok basean, Antartidan, bertako estazio meteorologikoan erregistratu zen 89,2 gradu zero azpitikan. Zenbat? 89,2. Eta gainera gehiago esango dizuet. Hau da, temperaturaren duplantisa esango du. Ze bere errekorrak hausten doa. 2010ko abuztuaren 10ean, 93,2 zero azpitikan. Eta 2018ko uztailaren 5ean, 98,6 zero azpitik. Orain esan hotza dakazuela. Ba, hotzak gara, baina zuk hotzaren inguruan hitz egiteak ez du laguntzen gainera, eh? Nik gero eta hotz sentsazio handiagoa daukat. Ah, ba, ni honekin Zu epeltzen ari zara honekin bai. Goxatu egiten zaitu honek. Bai, Ia izi tipoa. ze ni oso hotzalea naiz, niri hotza gustatzen zait, eta Bai, gaina, eh? gehiago esango dizuet, aste hauetan temperatura honekin kuadrillakoak terrazan jarri gara. Hau da, bai. Begira, horixe galdetzen zidan aurreko nere amak esaten zuen. Baina, eguraldi honekin kanpoan dagoen jende hau nor da? Zer egiten dute? Eta nik esan nion, bueno, erretzaileak izango dira, asko ziurrenik, ez? Erretzaileak terrazetan Eta gure kuadrilla. dira. Eta zure kuadrilla, bale, begira hor dago, eh? Berak galdetzen zuen, nere ama galdetzen zuen, nor esertzen da kalean. Erretzea ez da pixkat 2000eroa. Repuntatzen ari da, gorontzko joera du. Uste dut ikerketek diotela gazteen artean, alkohola eta tabakoa atzean geratzen ari direla. Osea, osasuntsuagoak direla gazte hauek. Bai, baina ez dakit, nik azken aldian tabakoa eta, dixente ikusten du gazteen artean. Baina daturik ez daukat, beraz horregatik galdetu dizuet pixkat zuen sentsazioa nolakoa ote zen. Zure kuadrillan zenbat zarete? Kuadrillan gera 15 pertsona. Erretzaileak? Bi. Bale, bai, nere antzeko. Bai, baina hala ere, badaude beste kuadrilla asko, bo, nik Zizurkilgo kasua esango dut. Ba, kuadrilla osoak eta osoak, erretzen dutena. Ba, Zizurkilen bada, ez dakit, zergatik, baina bai, Nahiko dexente erretzen da gazteen artean. Bai. Ba, pena bat ez da Iñigo, zu oso haterra zara. Bai, bastante, baina aizu. Ez dakit, baina, ez dakit, estoizismotik edo bizi dudan zerbait dena, baina halaxe asumitu dut. Bale, eta orain, temperaturak ikusita, hitz egingo dugu izaki bizidunez. Lehenik hasiko gea landarekin. Landareak, haien mekanismoak dituzte hotzari aurre egiteko. Eta horiek bi estrategia nagusitzen dira. Ihesa eta tolerantzia. Ihesa, egiteak esan nahi du, estres horren presentzia minimizatzeak. Eta hori nola egiten dute? Ba, bizi zikloa aldatuz, laburtuz, hostoak eroriz, eta bueno. Eta hori izango litzake, horri deitzen zaio ihesa. Eta tolerantzia berriz da, hotzak eragindako, asaldurei aurre egiteko, trebetasuna dutenean. Hau da, adibidez, haien zeluletan aldaketak izaten dituztenean eta nolabait, izotz kontrako proteinak jariatzen dituztenean. Landare hori landareen kasuan. Gero, badaude, hau askotan, esan izan du da, hegaztien portaerak, eguraldia, eguraldian, iragartzen lagun lezakela. Adibidez, neguan beleak, nahiko baxu hegan egiten dutenean, hotza datorrela esan nahi du. Bazegoen iragarki bat telebistan, gaztelaniaz zen, baino, nik iragarki horrekin ikasi nuen, cuando el garrajo vuela abajo, hace un frío del carajo. Ez Bai. Zen, ez dakit, fabada asturiana edo horrelako zerbaiten iragarkia zen. Bai, esaldi hori, hau ikertzen ari nintzela, esaera zahar bat da. Nik ez nuen esaera zaharra ezagutzen, baina bueno. Ipar belea deitzen zaio euskeraz, ez dakit belearekin alde nabarmena duen. Corvus frugilegus da hori, eta bestea ere, ez dakit nola den, baina. Bueno, ni sartu naiz hemen azalpen batzutan, baina ez dut asmatzen, zein den diferentzia egia esan? Bai, Bai, nik uste. Corvus corax da belea arrunta eta Corvus frugilegus da grajo deritzon hori, esaerari izena ematen diona, gaztelerazko esaerari, eta euskeraz ipar bele, bereziki arra. Zoologoren batek azaldu beharko digu hobeto. Bai. Bai, egia esan bai. Eta bueno, beste hegazti bat aipatzeko, buztinikara zuria. Hauek, txolarre antzeko, txori batzu dira, baina buztan luzeagoarekin eta antifaz txuri bat izango balute Oso hegazti dotorea. Nik ingurugiro asignaturan, ingurugiro ikasgaian, ikastola garaian, batxilergoan edo D B H-en izango zen, ikasi nuen, zera, hegaztietako bat. Gazteleraz señorito deitzen zaio. Señorito, ez dakit Bai, gazteleraz nola. buztanikara txuria eta badago buztanikara horia ere. Gutxiago ikusten da. Señorito. Bai. Hemen behintzat, ez dakit, Oria, Araxes, isurialde hontan edo bai, bailara hauetan behintzat uste dut txuria askoz ohikoagoa dela. Hori ikasi nuen nik behintzat. Ba, bira, txuria ikustean, esan nahi du hotza datorrela eta bereziki elurra. Ze, hau honi, elurretako txoritxoa deitzen zaio. Askok elurretako txoritxo deitze diete eta hirietan, buztinikara zuria ikuste baldin badugu, hirietan ez dut uste, baina, herrietan buztinika zuria ikuste baldin badugu, elurra datorrela esan nahi du, baina hotza hori ziur eta, agian elur pixka bat. Eta orain, bizidunekin, izaki bizidunekin bukatzeko, ugaztun espezieko askok, neguko temperatura baxuetan, bizirik irauteko hibernazioari esker bizirauten dute. Eta hibernazio hori loaldi kontrolatu eta luzea da, non metabolismoan gorputzeko temperatura eta arnasketa eta bihotze erritmoa oso baxuak diren. Eta animalia batzuk, hala nola, marmotak, hartzak eta Richardsonen katxagorriak, prozesu horretarako prestatzen dira gorputzeko gantz kantitate handiak metatuz garairik beroenetan. Richardsonen katxagorria? Bai, ez nuen ezagutzen eta, hau ikertzen ari nintzela, deskubritu dut Richardsonen katxagorria. Triangelu beltz honek. Irentsita laguntza. Eta amaitzeko, zati honekin amaitzeko, D vitaminak funtsezko rola betetzen du, gure organismoetan, hezur osasunean eta immunitate sisteman, sendotzean, esku hartzen baitu nagusiki. D vitamina eguzkitan egotearen bidez lortzen denez, garrantzitsua da negua, ez ahaztea eguzkiaz. Munduko zenbait lekutan argi orduak oso txikiak direnean argi hori iturri dietetikoekin erregulatu daiteke, gabeziak saihesteko. Orduan, ze iturrirekin bete dezakegu? Lehenik eta behin, arrain koipetsuak, hala nola, atuna, izokina eta berdela. Hauek D vitaminaren iturri onenean artean baitaude, eta gibela ere. Nik egia esan, behin ez dut gibela jan. Ze gure familian ez zaio ez alde bateko amonari eta ez besteko amonari gustatzen du. Beraz, nik gibela ez dut Oso gibel zalea naiz, eta duela gutxi, abenduaren 24ko bazkaria egin nuen, elkartean, Eroetxe izena du nire elkartean hemen Tolosan, eta guk bagenuen, kuadrillako batek ekarritako arkumea, haren baserriko arkumea, eta pikatxa, arkume barrunbeak eta ekarri zituen, eta hura prestatzen ari ginen, horrekin, horrelako nahaskia edo tortilla, uste dut, bai, nahaskia egin genuela, arrautza, zehatu gabe. Eta halako batean lagun bat iritsi zen da hantxe oilasko bat erosi zuela handia kuadrilla guztiarentzat, kiston oilasko puxka. Baina konturatu, oilaskoa garbitu gabe zegoela. Eta hasi zen, burua moztu, barruak ateratzen, eta holako batean barrutatik atera ziren bi oilasko gibel, hola, majoak. Ez bi izan daitezke? Ez, gibela bakarra izan behar du. Bai. Bai, bakarra. Giltzurrunak bi dira. Bai, bi puskatan bezala zegoen, egia bakarra izan behar du. Eta, bi giltzurrunak, eta orduan, nerekin zegoenari bizitza asko bizi izan duen pertsona horietako bat, ia 70 urtetatik gertu galdetu nion, aizu Xabier, hau jaten al da ta? Hoixe jaten dala. Bueno, hantxe biok sukaldean ginela, plantxa piztu, eta gibela, horrela xerratan moztu, giltzurrunak erditik, eta plantxatik plas, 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 pasa ogi pixkatekin, da gatza pixkatekin, kate horien jan genituen, ni oso gibeltzalea naiz, bai. Bueno, ni oso barrunbezalea naiz, egia esan, bai. Baina, bueno, badauzkagu soluzioak gibelik jaten ez duenarentzat ere. Bai, hori da, esan ditut, atuna, izokina eta berdela adibidez. Eta baita, D vitamina dute, baina kantidade txikiagoetan adibidez, arrautzaren gorringoak, gazta eta onddoak. Ze pena Goiuri ez zaizkiola onddoak gustatzen, eh? Ez. Ez. Ai, ama. Mo txampiñoiak, Ez da ere. Ez, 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 ez. Fungi munduko ezer. Fungi. Fungi Ez, munduko horrela ez ezer. zaio deitu behar. Bai, fungi mundua ez zait gustatzen. Ba, bueno. Ez egingo diogu. Bestela, aukera izango litzateke, bueno, komplemento vitaminikoak edo D vitamina gehigarria duten, osagaiak Bai, baina, bueno, gehitzea, ez? Era naturalean Hori da. baldin badugu, eta baita, edari batzuetan ere, esnea eta zukuan, adibidez. Ba, bueno, edari baten batek, ez baldin badu etxetik atera nahi, asteburuan, badaki zer jan dezaken. Adibidez. Ba, aizu, ez dugu bat ere aukera txarra proposatu. Baina elurraren inguruan hitz egitea itzuli nahiko nuke nik. Bai. Bai, elurraren inguruan hitz egin nahi duzula esan duzu? Bai, bai, ze ez dakit, zuek uste duzu edozein egun lekutan egin dezakela elurra? Ara, ba nik, hori nuen prestatuta hurrengoa, kasualidadez. Ara. Ara, bai, bai, Eneko utzi dut hola. Ba, bai. Lotsagabeak zarete Ah, beraz, Enekok erantzuna ja badaki, Bai. Goiuri, zuk zer esango zenuke? Galdera da, ea leku guztietan elurra, ba, egin dezakeen. Hori da galdera, bai. Hemen, Garikoitz Goikoetxea, euskaltzaleak esan zigun ezetz. Gogoan duzu? Bai, Bai. metafora batetaz ari zen, ez? Bai, ari zen euskeraren erabileraz, ari zen eta Seguraski bigarren kafeko bideorik viralena izan zen. Bai, bai, uste dut baietz, hala dela, eta berak Bueno, ba, euskeraren erabilera aipatzeko erabiltzen zuen metafora, ez? Elurrarentzako hainbat kondizio behar direla eta hotza ez dela bakarra, ez? Eta orduan, ba, pentsatzen dut hemen nola erantzuna dela ezezkoa, ez da? Galdera honen erantzuna da ezezkoa. Ba, literalki ariko bagina, erantzuna da baietz. Leku oso tarteka leku xelebrenetan ere elurra egin dezakela. Hori da, baita Saharan eta Karibean ere. Adibidez, Saharan, zehazki Argelian, Ain Sefra izeneko hiri badago, honi basamortuko atea deitzen die batzuk, eta elurra egin izan du noizbehinka. Egia da, elurteak erregistratuta daudela, eta dira 1979an, 2016an, 2018an eta 2021an. Eta adibidez, ni aitu naiz irudi batzuk ikusten, basamortua elurtean, eta oso polita da, egia esan. Interneten bilatu dezakezue, Ain Sefra elurtuta, edo Ain Sefra elurra, edo ez dakit, basamortuan elurra. Holako bilaketaren bat eginda azalduko zaizue. Ba, bueno, paraje hauek. Eta baita, aipatu behar da, Karibean egin izan dugula Sierra Nevada de Santa Maria mendilerroan. Hau Kolonbian dago, eta itsasotik 45 kilometro Sierra Nevada de Santa Marta izango da, ez? Bai. Ah, Santa Maria esan duzu. Ah, Santa Maria esan dut, bai, Santa Marta barkatu. Santuekin nahastuta giza joa. Bai, santu, hainbeste santu daude. Badakizue Kolonbiako mendilerro hau zein den? Cien años de soledad liburuan, Buendiatarrek ibilbide bat osatzen dute, eta han sartzen dira ba oihanean eta itsasoaren erreferentziak ikusten ditugu, baina oso leku menditsuetan, eta bueno, ba, Karibe Kolonbiarra da, justu ipar erdigunetik Venezuelaruntz, Kolombia iparraldetik pixkat Venezuelaruntz jota, eta bai, uste dut ez dela oso ohikoa, baina tarteka elurra egiten duela, oso leku garaiak direlako, eta segituan bortizki altuera galdu eta itsasora iristen zarelako. Eta orduan, itsasotik oso gertu dago, oso Karibe da, baina era berean nahiko mendi altua dira. Bai, 5700 metrotara dago. Atera kontuak. Bai, eta egia da itsasotik baita nahiko gertu dagoela, osea, ni pixkat harritu naiz, itsasotik hain gertu egon da, hain garaiera altua izatea. Bai, hau, itsasotik 45 kilometrora dago. Bai, hau liburuan nolabait antzematen da, edo kontakizun pixkate anarkiko eta magiko horretan, ba, bueno, badirudi pixkat flipatzen ari direla, ez? Eta ez dakizu oso ondo liburuan kontatzen denak zenbat kilometro eta zenbat egun eta zenbat denbora eraman duen. Baina, Cien años de soledad telesaila joan den abenduan, joan den urteko abenduan, alegia 2024ko abenduan, urrian, azaroan, urte amaieran, duela urte eta piku estreinatu zen, esango nuke Netflixen dagoela ikusgai lehenengo denboraldia eta bigarrengo bat ere bidean datorrela, nolabait Cien años de soledaden lehenengo 50 urteak edo kontatzen ditu. Eta bertan hori pixkat bisualizatu daiteke nola beraiek bat-batean itsasoa ikusten duten, eta bidaietan segituan itsasoa agertzen den, nahiz eta ba, oso leku malkartsu, menditsu eta oihan itxiak diren, eta horrek ere bidaia egunak luzatu egiten dituen, baina bai, beraiek bat batean itsasoa ikusten dute eta usten dute galduta dabiltzala, eta hor euren migrazio horretan pixkat Macondo herria kokatzen duten bitartean. Eta hau telesailean ikusten da bisualki nahiko garbi, inguru horietan grabatuta dagoelako gainera, bai. Beraz, bai, leku harrigarria da eta oso zona ederra omen da. Ni naiz Kolonbiako inguru hauetan ibili, baditut lagunak han Santa Marta inguruan eta bisita pendienteak ditut, baina bai, oso inguru interesgarria da baita klimatikoki ere, literatur zalea baldin bazara eta errealismo magiko zalea baldin bazara, ba are gehiago oraindik badaudelako hor, ez, Makondoko trena inspiratu zuten han iparraldeko tren batzuk, eta bueno, nolabait ulertzen da zer zegoen Gaboren buruan hau dena bisualizatzen zuenean eta imaginatzen zuenean, bai. Bai. Tira, eta hau dena kontatuta, ez dakit, ja, elurraren inguruan eta hotzaren inguruan ari ginen, Eneko beste zerbait geratzen zitzaigun, Bai, azkenengo galdera bat daukat. Ados. Nola bustitzen gara gehiago euripean, eh? Oinez edo korrika? Nik behin ikusi nuen Andreu Buenafuente eta Berto Romerok. Bai. Telebistan, ba, ez dakit ze katetan zeukaten saio batean egin zutela froga hau. Bai. Ze uste dut Bertok ikusi zuela Mythbusters, badago saio bat, cazadores de mitos edo horrelako bat egiten dituztenak horrelako probak eta hor zerbait ikusi zuela eta gero egin zutela eta ikusita sekzioa hala ere oraindik ez daukat argi. Zein den erantzun egokia. Nik hemen esan beharra daukat, uste dudala, analisi serio bat egiteko, euri mota ezberdinak aztertu beharko liratekeela. Eta denetan ez dela gauza bera gertatzen, baina ez dakit Enekok zer dakarren. Eta Bai, egia da. Zure korrikaren abiadura baita ere, ez da, ez da berdina nik korri egiten dudanean zenbat bustitzen naizen, edo ez dakit Sha'Carri Richardsonek korrika egiten duenean zenbat bustitzen den. Bai, kontua da hemen, gero eta euri gehiago aritu, zure bustitze horizontala ere gehiago dela. Bai, hori da. Euria zanpatzen duzulako gorputzarekin, eta xirimiriaren kasuan, ba, oinez edo korrika ziurrenik, oinez gutxiago, o barkatu, korrika gutxiago bustiko zara, baina euria sendo ari duenean, uste dut hor. Bai, egia da hemen ez dagoela erantzun zehatzik. Ze asko hemen, ba, bueno, nola egiten duen euriak, zure gorputzaren itxurak, zure abiadurak, nondik norakoak, eta, bueno, gauza asko daude aztertzeko, baino esan daiteke adibidez, bi pertsonek demagun minutu batez, batek minutu batez egiten baldin badu korrika, eta besteak minutu batez oinez, biak euri beraren azpian, gorputz, eta gorputz berarekin, esan dezakegu, ba, bueno, korrika ari dena gehiago bustiko dela, ze Iñigo, bueno, zuk aipatu duzu korrika zoazenean, ba, bueno, horizontalki bustitzen bai, horizontalki, ba, bueno, gehiago bustitzen zarela. Orduan, ba, hori da erantzuna, ez da, baina ez dago erantzun zehatzik, esate baldin badugu, ez dakit, bi gorputzak, bat altuagoa da, bestea baxuagoa, edo euri ezberdina, ez dago zehatzik, ez da, noski, a ber, 100 metro egite baldin badute batek korrika eta besteak oinez, kasu horretan, ba, bueno, oinez doana, ba, gehiago bustiko da, baina minutu batez, ba, bueno, hor ja gauzak aldatzen hasten dira. Ze optimista, Eneko, pentsatuz guk 100 metro minutu baino azkarrago egingo dugula, Goiuri. Ez, ez esan, minutu baten egin behar duzunekan, 100 metro. Ni euria ari badu etxean geratzen naiz. Ara, gure markesa burgesa. Entzuleo, goizeko 11:29, Eneko Iturberekin aritu gara, ba zera, Bai. Euriaren, hotzaren eta elurraren inguruan, baina gartxotun zain letona ate joka dugu, doinuetatik haratago podcasta osatu behar dugu, eta oraindik Goiuri Ezeizarekin, ba, gutunen inguruan eta zigiluen inguruan, eta aritu behar dugu azken minutuetan, entzuleok. Beraz, geratu hementxe gurekin, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Maggie Rogersen Alaska kantua izango da. Maggie Rogers estatu batuar kantautorea da eta esango nuke bere doinuek folk, pop eta elektronika uztartzen dituztela. Alaska kantua ekarri nahi izan dizuet, izan ere nahiko birala egin zen bideo batean ezagutu nuenik Maggie Rogers, bertan Pharrell Williams ekoizle ezagunak bere kantu bat entzuten zuen, garai hartan Maggie Rogers, ez dakit ze eskolatan produkzioa ikasten ari zelako, eta lehen entzunaldian Pharrell Williams ekoizle famatuaren erreakzioa grabatu zuten. Eta gaur ekarri dizuedan kantua entzutean, Pharrell Williams ekoizle ezagunak ez ere esateko ez zuela aipatzen zuen. Hau da, kantua benetan borobila zela, izugarria zela, eta horregatik Maggie Rogers, zoriontzen zuen. Nola ez, Bideo hori birala egin zen eta esango nuke, Maggie Rogersi ere eman ziola, akaso une horretan behar zuen bultzada bat. Egia esan, kantua oso freskoa iruditzen zait, ez dakit barne bidaia bat kontatzen duen, metaforikoki edo Alaskan bertan egon zen Maggie, baina benetan asko gustatzen zaidan kantua da, izan ere ekoizpena fina da, baina oso eraginkorra. Esango nuke elementu gutxi dituela, baina oso ondo aukeratuta eta bai, baikortasun hori ere adierazten duela Magik. Beraz, Maggie esan dizuet leheno, orain Maggie, nahi duzuen bezala deitu. Nik Maggie deituko diot, Maggie Rogers. Hementxe duzue Alaska kantu puska. I was walking through icy streams that took my breath away. Moving slowly through westward water, over glacial plains, and I walked off you, and I walked off an old me. Oh me, oh my, I thought it was a dream, so it seems. And now breathe deep, I'm inhaling you and all that's there in between. Leave me be, I'm exhaling you and all that's there in between. You and all that's there in between. Cut my hair so I could rock back and forth without thinking of you. Learn to talk and say whatever I wanted to. And I walked off you, and I walked off an old me. Oh me, oh my, I thought it was a dream, so it seems. And now breathe deep, I'm inhaling you and all that's there in between. Leave me be, I'm exhaling you and all that's there in between. You and all that's there in between. You and all that's there in between. Hortxe entzun dugu Maggie Rogersen Alaska kantu itzela. Aste honetako bigarren gomendioa Kevin Morbyren Harlem River izango da. Interneten arakatzen aurkitu dudan artista estatubatuarra da, kantautore hau, indie folka lantzen duela esango nuke, eta ez nekien, baina bertako eszenako nahiko ikur garrantzitsua omen da. Nola ez bere kantu ezagunena ekarri nahi izan dizuet, eta pixkat, Nueva York edo bertako inguruko ibai baten irudia edo irudiaz ari dena, ez? Zergatik gustatu zaidan? Egia esan folk klasikoa iruditu zait, baina ez dakit, badu ere halako eragin bat rockarena, eta batez ere bere ahots sakona. Nola ez, badakizue ni ahots zalea naizela benetan, eta bere ahotsak erakarri nau. Kasu honetan letrek, paisaia urbano hori deskribatzen dutela esango nuke, izan ere kantua oso narratiboa da, letrari aditzen badiozue, Eta benetan, ba, ederra, melankolia puntu bat ere badu, baina oso oso ederra da. Beraz, aste honetako bigarren gomendio gisa, Kevin Morbyren Harlem River. Oh. Harlem River, talk to me. Tell me what you think about. Harlem River, I'm in love, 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 love. Harlem River, talk to me. Where we headed now? Harlem River, I'm in love, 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 love. All because of you. In my pearl and my diamond shoes, I've climbed a cloud, now I stole the moon. Harlem River, all because of you. Harlem River, swallow me. Put your hands around my neck. In Harlem River, I can't breathe. They've got the lights down now. In Harlem River, give me wings. Put my head up in the clouds. In Harlem River, all because oh, I'm nowhere now. Harlem River, tell me, is it true that in my pearl and my diamond shoes, I've climbed a cloud, now I stole the moon. Harlem River, all because of you. Hortxe entzun dugu Kevin Morbyren Harlem River kantu puska. Aste honetako hirugarren gomendioa Jackson C. Franken Blues Run the Game izango da. Jackson C. Frank, 60. hamarkadako folk kantautore estatubatuarra da, hau ere bai. Eta informazioa arakatzen nebiela ikusi dute, ez dizkizuet hemen aipatuko, baina bizitza benetan gogorra izan zuela eta dirudienez, horrek ere eragina izan zuen bere musikan, pixkat galerari eta beti minari eta bakardadeari kantatzen zion artista zen, eta gaurkoan bere abesti ezagunena ekarri nahi izan dizuet, esan bezala, Blues Run the Game. Gitarra akustiko soil bat du, badakizue edo azken aldian halako artistak ekartzen ari naiz, benetan gitarra bat soilik erabiliz, horrenbeste transmititzeko gai den jendeak maiteminduta naukalako, eta kasu honetan Jackson C. Franken letrak ere esango nuke ez direla aurrekoak bezain narratiboak, are sinpleagoak direla, baina indar emozional handia dutela. Iluntasun puntu bat ere badu, baina oso zintzoa den iluntasuna, esango nuke. Interneten informazioa arakatzen ari nintzela, topatu dut Frankek disko gutxi grabatu zituela, baina eragin handia izan omen zuen ondorengo folk artistetan, eta askok kultuzko figura gisa dute. Beraz, nik duela gutxi deskubritu dut, eta gaurkoan zuei ekarri nahi izan dizuet, Jackson C. Franken Blues Run the Game. Catch a boat to England, baby, maybe to Spain. Wherever I have gone, wherever I've been and gone, wherever I have gone, the blues are all the same. Send out for whiskey, baby, send out for gin. Me and room service, honey, me and room service, babe, me and room service, well, we're living a life of sin. When I'm not drinking, baby, you are on my mind. When I'm not sleeping, honey, when I ain't sleeping, mama, when I'm not sleeping, you know you'll find me crying. Try another city, baby, another town. Wherever I have gone, wherever I've been and gone, wherever I have gone, the blues come following down. Living is a gamble, baby, loving's much the same. Wherever I have played, whenever I throw them dice, wherever I have played, the blues have run the game. Maybe tomorrow, honey, someplace down the line, I'll wake up older, so much older, mama. I'll wake up older, and I'll just stop all my trying. Catch a boat to England, baby, maybe to Spain. Wherever I have gone, wherever I've been and gone, wherever I have gone, the blues are all the same. Hortxe entzun dugu Jackson C. Franken Blues Run the Game kantu puska. Aste honetako azken gomendio gisa, uste dut lehenago ere programa honetan gomendatu dudan artista eta akaso kantuari izango dela, baina beno, errepikatu egingo dut, hala bada zen izugarrizko kantu puska da. Auroraren Warrior ekarri nahi izan dizuet. Aurora benetan artista ezaguna da, Norvegiakoa, eta ibilbide luzea duen arren nik hasierako kantu horietako bat ekarri nahi dizuet. Eta gainera ez diskokoa, baizik eta zuzeneko sesio batean aurkitu dudan bertsio akustikoa, zeina izugarri maite dudan hau ere harmonia eta gitarraz soilik baliatzen baita izugarrizko emozioa transmititzeko. Aurora artista puska bat da. Kantu hau berez nahiko atmosferikoa da, baina esan bezala gaurkoan biluzik ekarri dizuet, eta benetan Auroraren esango nuke gauza aipagarriena ahotsa dela ere bai, oso oso adierazkorra duen ahots badu, eta kantatzeko eran ere, aukera baldin baduzue bideo bat bilatu ezazue, izugarri transmititzen du bere, nola esan, ez ahotsarekin bakarrik, baizik eta kantatzeko moduarekin oso, oso adierazkorra da bere kantatzeko modua, eta minimalista ere bai kantu hontan behinik behin. Esango nuke, Aurora definitzeko gauza bat oso oso originala dela, oso pertsonala dela, eta benetan ez duela parekorik. <laughs> Hori esan behar dizuet, nik asko maite dudan artista bat da, eta gaurkoan aste hontako gomendioei agur esateko ekarri nahi izan dizuet. Beraz, hurrengo astean entzungo dugu elkar, entzule maitea, bitartean ondo segi eta gozatu Auroraren Warrior abestiaz. Aio! Entzuleo goizeko 11:49 Gartxo Atunsain Letonaren doinuetatik haratago podcastarekin egin ditugu azken minutuak, baina azken kantu hau baliatuta murgilduko gara gure hurrengo gailean. Gaurko eguerdiko 12etara eramango gaituen, azkenean oso maite ditugun gutunen inguruan aritu behar dugu. Eneko Iñigo, zuek gutun asko jasotzen dituzue? Ez. Ez. Egia esan ez. Nik gutxi, baina batzuk. Pixka bat gehiago, bueno, saiatu zarelako, Bai. zure unibertsoan, bueno, postalak garrantzitsuak direlako eta jendearekin harreman hori egin duzulako, baino gutxi baita ere, ez da, Iñigo? Bai, gutxi, orokorrean gutxi. Gutxi, bai, kontua da, aipatu dugu, geroz eta gutun gutxiago bidali eta jasotzen ditugula. Eta gaur, urtarrilaren 7, zigiluaren mundu eguna denez, nik hementxe zerrenda bat osatu dut, gutun batzuk lortzeko. Gustatuko litzaizueke gutun batzuk lortzea? Ilusioa egiten du, gutuna jasotzeak, beraz? Bai. Adibidez, lehenengo gomendioa. Disney zaleentzako, ez dakit zuek Disney zaleak zareten, Disneyen egia esan pertsonaia asko daude, agian Disney orokorra, agian horrela bere horretan ez zarete zaleak, baina agian Mickey Mouse gustatzen zaizue, edo Cars pelikulako pertsonaiak, edo Edurne Zuri, edo Elsa, edo dena delakoa. Kontua da, zuk gutuna idazten badiezu beraiei, beraiek bueltan gutuna bidaltzen dizutela etxera. Eta bidaltzen dizute, idazten dute gutun bat, eta beraien argazki bat autografoarekin. Beraz, zuk idazten baduzu, jaso dezakezu Disneyen gutun bat, ez da polita? Bai, ai, ez dakit. Ez, ez zaizu gustatzen? Oso erreala denez. Nola erreala? Baina adibidez, benetako Jack Sparrowk idazten dizu? Hori da, zuk bidali diezaiokezu Jack Sparrowi gutun bat, eta gero Jackek erantzun egiten dizu. Jo, niri oso polita, ez zaizu gustatu Ja, Iñigo? pixkat ia egiten zait. Baina ez da ia. Baina da performance bat. Bueno, baina agian, bueno, ba, agian zuretzat ez, baina inguruan baldin badituzue seme-alabak, ilobak, lagunen. Umeak Bai, bada modu bat beraien idazteko joera garatzeko eta sustatzeko eta ilusioa uztartzeko. Ba, bai. Kontua da, esan dudan bezala, lehenengo zuk idatzi behar diezula. Claro, bai, logikoa da. Eta gutun hori bidali egin behar dela. Eta nora bidali behar da? Ze agian entzuleren bati interesatzen zaio hau. Gutuna bidali behar da Walt Disney World Communications. Idatzi behar duzue hori. Gero, idatzi behar duzue ze pertsona hirentzat den, ba, adibidez, ba, Jack Sparrowentzat. Eta da P.O. Box 10040 Lake Buena Vista, Florida. Helbidea. Hau da, helbidea horixe da. Hau da, gutuna Floridaraino bidali behar duzue, gero nahi baldin baduzue Jack Sparrowek erantzutea. Jack Sparrowek gainera euskeraz ez du jakingo. Agian bai, Bai. Ez dakit. Ez dakit. Ez dut uste. Floridaraino bidali behar baldin bada, bueno, Floridan euskaldunak badaude, eh? Baina Jaialaian eta. Bai, baina nik uste dut ingelesez agian Idatzi beharko diozula. Bueno, ba, lehenago Disneyen ez zaizu gustatzen, zuen seme-alaben ingeles, zera, gaitasunak eta pixka lantzeko eta ba, aukera polita izan daiteke eta bide batez gutunak idazteko eta horrek gero aitzakia emango die, ba, beste jende bati ere euskeraz gutunak idazteko ondo. Venga, let's think in positive. Venga, baina Disney ez zaizu asko gustatu. Uste dut hurrengoa ez zaizula gustatuko ez da ere, baina kontatu egin behar nizuen. Erregeak eta zer? Errege eta erreginak? Europako monarkiak? Ah, uste nuen, magoetaz ari zinela. Ez. Nahiko gutuna bidaltzeko joera izaten baita. Ez. Monarkiak, Bai. monarkiak, ba, a ber, ze nahi duzu esatea? Ez, beraiek gutun bat idaztea esan nahi duzu, edo? Ba, kontua da, Europako hainbat errege eta erreginek, zuk hala eskatu ezkero, gutuna bidaltzen dizutela etxera, baina bete behar dituzu hainbat ezaugarri. Adibidez, ni aritu naiz begiratzen Ingalaterrako erregearekin harremanetan jartzeko zer egin behar den, ze bera omen da gutun gehien bidaltzen dituena. Hala. Gustatuko zaizkio gutunak, edo ez dakit zer gertatzen den, baina bera da gutun gehien bidaltzen dituena. Baina kontua da, bidaltzen dituela urtebetetzeak zoriontzeko. Bai. Hori bai, izan behar duzu, izan behar da zure 100. edo zure 105. urtebetetzean. Eta 102garrena? Ez du balio? Ez du balio. Joder. 100 urte egiten dituzunean, edo 105 urte egiten dituzunean. Orduan, gutuna bidaltzen dizu Charles, Carlos erregeak. Hori zer, zaila, agian ez gara iritsiko, 100 urte egitera. A ber, gauza dauden bezalaxe, guk 100 urte betetzerako, eta lehenengoa ni izango naiz, eta hala ere asko falta da, beteko bagenitu ere, ez dakit posta zerbitzurik geratuko ote den munduan. Bueno. Hori egia da. Ikusiko dugu, ikusi beharko dugu. Baina agian daukagu orain entzuleren bat, 89 urte dituena, laster 100 urte egingo dituena, eta aizu hemen, Edo laster 105 egingo edo dituena. laster 105 egingo dituena, eta txantxa egiteagatik edo, ba jakizue, 100 eta 105garren urtebetetzeetan, erregeak gutuna bidaltzen dizula. Bestela, urtebetetzen ez bazaizue gustatu, ezkontza urteurrenetan ere bidaltzen ditu. Zenbagarren urteurrena izan behar du? 60, 75 edo 70. Eta gero kontua da, behin bidaltzen dizula mezu hori, gero urtero bidaltzen omen dizu. Ja, ni oraintxe iritsiko nintzateke lehenago 100 urte betetzera, 60 urte ezkonduta egotera baino. Gaur bertan ezkonduta ere. Esan behar nizun, ez zaude ezkonduta, orduan 60garren ezkontza urteurrena, zail xamar, Iñigo. Hori baino, gaur bertan ezkonduko banintz, nere ezkontza urteurrena iritsiko litzateke nik 100 urte eta 6 hilabete justu nire izango nituenen 6 hilabete eta 2 egun. Eta beraz, ba, 100 urte betetzearena. Kasu honetan, pentsa, zer den kontrastea. 100 urte betetzeko aukera askoz gehiago ikusten ditut bai. Nere 60garren, ezkontza urteurrenera iriste baino. Ados, bueno, hau ere ez zaizu gustatu. Dena den, entzuleren batek asmoa baldin badauka, jakin dezala, G O V punto U K, gov dot U K, hor sartu, eta hantxe dago, bueno, idatzi behar duzuna erregeak zuri mezua bidaltzeko, bale. Disney ez zaizue gustatu eta monarkiaren mundu hau ez zaizue gustatu. Mona Lisa gustatzen zaizue? Bai. Ah, bueno. Mona Lisa bai. Ba, badakizue, Louvren Mona Lisaren ondoan postontzi bat dagoela. Ah, bai? Bai. Bai, Da Vincik bai, ez dizu bai. erantzungo. Bueno, kontua da, inoiz Leonardo da Vinciren Mona Lisa bisitatu baduzu Parisko Louvre museoan, agian ikusiko zenuen postontzi txiki bat dagoela han ondoan, baina kutxa hori ez dela bisitariek museoarekiko iritziak edo feedbacka edo uzteko, ez ez, Mona Lisarentzako gutunak biltzeko omen da. Ze gutun mota diren? Ba, aritu naiz arakatzen eta Louvreeko ordezkariek esaten dute batzuk egiten dituztela Leonardo da Vinciren bizitzari buruzko galderak, baina beste batzuek Mona Lisari berari aholkuak eskatzen dizkiote. Ba, maitasuna adierazteko ere erabiltzen omen dute. Jendea Mona Lisarekin maiteminduta dago eta maitasun gutunak idazten dizkio. Eta baten batean ere ezkontzeko eskua eskatuz ere, ba, idatzi omen diote. Eta gero Louvreeko langileek gutun horiek irakurtzen dituzte eta sekulako sorpresak. Bai, hemen kontua da Leonardok Lisa Gherardini, Florentziako Z merkatari aberatsaren aberats, Jesus, Zu, ez zara ehun urtetara iritsiko martxa hontan. iritsiko. Ba, merkatari aberats baten emazteari egindako erretratua dela Mona Lisa, eta ba, mendeetan zehar bihotz ugari lapurtu dituela Mona Lisak, ba, antza denez, gutun ugari jasotzen ditu Mona Lisak Louvre museoan. Ez dakigu oso ondo noiz jarri zuten, baina ba, antza denez ja aspalditik urteak eta urteak dira, jendeak gutunak uzten dizkiola eta loreak uzten dizkiola Mona Lisari. Kontua da, postontzia Louvren dagoela esan dudala, baina Louvrera joan gabe ere bidali diezaiokezu gutuna. Idatzi behar duzu, Musée du Louvre, Service des Publics, à l'attention de Mona Lisa. Eta hantxe, bueno, Googleen bilatuta ere, edo beste bilatzaile, edozein bilatzailetan ikusiko duzu, Mona Lisari gutuna bidaltzeko. Gero batzuetan erantzuten egiten dute eta besteetan ez. Bai. Probatu dezakezue. Hau gehiago gustatu zaizu, ez Iñigo? Bai, hau pixkat organikoagoa egiten zait, bai. Venga, eta azkena, hau gustatu behar zaizu, bai edo bai. Julietari gutunak. Julieta maitea. Horrela hasten dira Julietaren idazkariek egunero jasotzen dituzten gutun gehienak. Veronako txoko ezkutu eta magiko batean jasotzen dituzte. Badakizue Veronan badagoela balkoi ospetsu bat, ez? Romeo eta Julietaren historiaren lekukoa dena, ba, kale, balkoi hori dago kale baten, eta kale zalapartatsutik pauso gutxira dago txoko isil bat, eta bertan klub maitagarri bat dago. Julietaren kluba izena du, eta bertan, ba, nazio desberdinetako bolondresek parte hartzen dute maitasunez, arretaz eta eskuz Julietak jasotzen dituen gutun guztiak erantzuteko. Ze polita, hantxe pertsona talde bat, gelatxo batean, gutunak jaso eta gutunak erantzuten. Kontua da, iristen direla gutunak hizkuntza ezberdinetan eta gero sailkatu egiten dituztela, ba, egurrezko kutxetxo batzuetan, eta idazkariak dira hantxe dauden bolondres hauek, ba, idazkari bakoitzak bere hizkuntza dauka eta hizkuntza horretako gutunak hartzen ditu, eta egiten du, ba, hartzen du, jartzen duena, egiten du gutunaren edukiaren laburpen txiki bat, batzuetan beraien artean komentatzen dute zer erantzungo diogu honi, ze batzuetan mezuak, ba, potenteak dira, eta gero eskuz aholkuak emanez eta galderei erantzunez, erantzun egiten dituzte gutun guztiak. Ze ona. Ze polita, bai, eh? Hau Hau politena, bai. Denetan politena hau, ezta? Bai, niri ere ederra iruditu zait, eta gainera jakitea, ba, hantxe elkartzen direla, ba, hainbat emakumeak omen dira, voluntario hauek, eta jo, hantxe, ba, ez dakit, Veronan turistaz bete eta kaleak lepo, eta gela batean hantxe daude voluntarioak idatzi eta idatzi gutunak erantzunez, zoragarria iruditzen zait. Literatura klub bat bezala? Ezta? Ba bai, literatura klub bat balitz bezala, baina pixka bat pertsonalago mezuak helaraziz. Entzuleok, ba guk gure gaurko gutuna hementxe amaitu behar dugu, baina bihar beste bat idatziko dizuegu. Goizeko 10:05 abiatuko dugu bigarren kafea orain informazioaren txanda hementxe Naiz Irratian. Eneko Goiuri, bihar arte, aio. Agur. Aio. Keep calm and bigarren kafea.